Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, ez da giro gure laborategian. Austerre eguna, Ramadanaren hasiera, eta nola ez bestondoa, Kristoren bestondoa. Beraz, gaurko sarrera goxo-goxo eta lasai-lasai egingo dugu. Hasteko, piano doinuak nahi ditut inigo. Gaurko egunez jaio baitzen Regina Spektor, Errusiar estatu batuar abeslari, musikagile eta piano jotzailea. Zorionak, Regina. Bere lehen 3 diskoak bere kabuz kaleratu eta musika independenteko eszenetan ospea lortu ondoren, batez ere New York hiriko anti-folk szenean, Spektor mainstream egin zen 2004 urtean. I'll believe it all. I won't let go of your hand. Sekulako arrakasta lortu zuen bere 4. diskoarekin, eta Bill de Blasio New Yorkeko alkateak 2019an urtero ekainaren 11 Regina Spektor eguna izango zela aldarrikatu zuen. Nik badut hemen gustatuko zaizuen beste izen bat, eneko. Iban Zaldua, gaur idazle donostiar gasteiztartuarraren urte betetze eguna da. Zero parituko ote diote, sariak bintzat baditu. 2006ko Euskadi Literatura saria, etorkizuna lanagatik, 2012ko Euskadi Literatura saria azken garaipena lanari esker, eta 2013ko Euskadi Literatura saria ez idioma raro y poderosori esker. Baina esan daiteke ipuingila dela bereziki Zaldua, eta duela gutxi izan zen gurean ibil bedirekin, antolatutako irakurtaldi musikatu baten harira. Bilatu dizkizu duetzuloa, hor daude ondoko paretan, hor daude ondoko paretan. Aizue, literaturara jodugunez, gaurko egunez jaio zen Haute Lorde idazle, feminista eta eskubide zibilen aldeko ekintzaile afroamerikarra. Idatzi ditudan poema guztiak, xurgatutako herrialde baten errepaso historikoa dira. Epaiketa txiki bat, eizatu ditut eta ez dulka bota. Kanporatu ditut egin batean umeen antzera. Orain garbi daukat eztarria, akaso berriz mintzatuko naiz. Poesiari dagokionez ezaguna da, batez ere bere teknika oso ondo menderatzen zuelako, eta emozioak aixe adierazten zituelako. Bereziki, bere azalean bizi izan zituen bidegabekeria zibil zein sozialekiko haserre bizia. Your mind, greatness ain't the thing to hide. I wanna fill you up inside, point you to the spirit guides, cause they gon' make you love your life and point you to your inner light. Sometimes you can sit and still fight, you just gotta do it right. These flowers are like angels watching over me. These flowers look like me, like me. These flowers look like me, like me. These flowers are like angels watching over me. Oh, these flowers look like me, like me. These flowers look like me. Lord aipatzen ari ginen, baina bidelagun izan zuen beste emakume bat, Toni Morrison gaurko egunez jaio zen baita ere. Morrison Amerikaetako estatu batuetako historiako autore afroamerikar ospetsuenetakoa da. Are gehiago, literaturako Nobel saria jaso zuen lehen emakume afroamerikarra izan zen.
1988ko Pulitzer saria ere jaso zuen Amada Elebertegatik, eta 2012an askatasunaren domina presidentziala jaso zuen. Izan ere, Morrisonen liburuek emakumeek garaiko gizartean bizi zuten egoera aztertzen zuten. Lehen eleberria, The Bluest Eye, euskaraz begirik urdinera ere ezagutzen den modulan, begi urdinak izan nahi lituzken neska beltz baten historia. Ezaguzu zer den emakume izatea, eta horrela gizon izatea zer den jakingo dugu. Zer da bilen bazterrean, leku honetan etxerik ez izatea zer den, zuk zenekien etxe horretatik kanpo geratzea zer den, zu bertan egotea jasan ez dezaketen herrien mugan bizitzean zer den. Denied the white gaze, another brush to paint with. Go ahead, hold the pen, one pen, hold the people. One hand, hold the pen, one pen, hold the people. One hand, one pen. How come one hand, hold the pen, one pen, hold the people? One hand, hold the pen, one pen, hold the people. Yo, now though the world was 3/5 and fractured, we hold the main characters. Female protagonists, centralized blackness, that's all, baby. Askatasunaz hitz egiten zuten Lordek eta Morrisonek, eta askatasuna edo haren faltaz asko daki hurrengo protagonistak. Gaurko egunez jaio baitzen Luzi Urtubia, igeltxero, bankulapur eta militante anarkista naparra. 1931 urtean jaio zen Kaskanten bidegabekeriak, gosea eta krimenak nagusi ziren giroan. Bizirik irauteko premisaren pean soldaduzka egiten ari zen bitartean lapurreta txikiak egin zitun. Eta desertatu ondoren Parisen babestu zen. Han erbesteratu anarkistekin harremanetan jarri zen. Haiekin intelektualti formatuko zen. Bere herriko maisuarengatik eta moja karmeldarrengatik jasotako hezkuntzak ez baitzuen ezertarako balio. Kaskanten parokia horri bakarrik irakurtzen zuen. Bere hitzetan Parisen aurkitu zituen anarkista horiek ez zuten. Liburu anarkistak eta prentsa libertarioa ekartzen zizkioten, eta haien bidez Albert Camus eta André Breton bezalako pertsonak ezagutu zituen. Quiero echarles un corrido de un hombre libre y sin dueño. De la ribera un bandido buscado en el mundo entero, decía lo que sentía. Su nombre Don Lucio Urtubia. Orduan hasi zen bankuak atrakatzen edo langile eta anarkisten propaganda inprimatzen eta banatzen. Faltsifikazio oso landuak egitera iritsi zen. Identitate dokumentuak, pasaporteak eta bankuetako txekeak egiten zituzten. Batez ere First National Citibank banketxekoak, gaur egun Citibank bezala ezagutzen dugunarenak. Pentsa, Amerikako bankuko txekeekin estatu batuak ondoratzeko plana azaldu omen zion Che Guevarari behin. Bere ibilerek halako ospea hartu zuten. Mundu mailan pertsonai ezaguna izatera iritsi zela ere. Bere bizitza xelebre eta abenturazalari buruz liburuak idatzi dituzte, filmak eta telesailak egin eta baita antzezlaren bat ere. 2008ko uztailean hiltzen Luzi Urtubia. Mi suerte fue la pobreza. No tuve que hacer ningún esfuerzo para perder el respeto a todo lo establecido, a la iglesia, a la propiedad privada y al Estado. Pero qué honor estafar al banco mayor del mundo, un desgraciado como yo. No es mío, es de todos los pobres y es para todos los pobres, y eso es lo que hay que hacer. No es, para mí la riqueza es el hacer y el ser humano es lo que es. Luzi hori eskainiko diogu gaurko saioa, asteazkena da eta beraz badakizue musika izango dela protagonista. Gartxot Unzain Letonak abesti gomendien zerrenda osatu dugu beste behin. Diskoak kaleratu berri du eta beraz, agian, bere abestiren bat proposatuko digu. Eta aurrekoan ez genuen astirik izan elkarrizketa akustiko desberdinen inguruan aritzeko, baina gaur bai, Jamming, The Van, Gallery Sessions, El Balcón, denetarik. Baina dena ez da musika izango. Nahi alkorta dator Epstein irlaz hitz egitera. Hori bai, hautsak arrotzeko modukoa. Eta kaligrafia ibilbideak jaialdiaren inguruan ere hariko gara. Tirantzuleok, gu bestondoa dugu, baina saiatuko gara barku hau porturik onenera eramaten. Otsaiak 18 ditu gaur, eta asteazkena da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin entzuleok Xabi Argita González edota oraindik gure dantza ikasi ez duen pertsona. Egunon? Egunon. Eta zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon, agian ez da dantza ez duela ikasi baizik eta atzo dantza gehiago egin zuela, Ez da egit, ostegunen uste dut batek baino gehiago dantza asko egin zutela bai bigarren kafearen elaborategitik kanpo. Eta dagoeneko gurekin eserita da, beraz aurkeztuko dizu egun nahi Alkorta Elez Garai, egunon? Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1131 du otsaiak eme 8 ditu, eta goizak 10 eta eme 8 minutu izango ditu 8 segundu barru, baina ez gara 8 momentuz, lau, hori bai, urrengo 2 orduekin biderkatuko bagenu geure burua, 8 aterako lirateke, eta tiranik matematika kontuak utziko ditut gaurkoz, nahikoa dugu eta bizirik egotearekin, inoteriak amaitu birantzuleok, bai, eta hemen gaude, hainbestean, baina bastantean ere bai, ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete. Torri nirekin maitea zaitut oso, berria nahi zauzua. Zure lepotik nahi nuke goxo, bidean biokalai. Auzonetan paradisua, ez dakit mugitzen. Goizeko 10:09 minutu Iker Lauroaren berri auzoan honekin abiatu dugu gaurkoa, kantu zaharrak, goiz berrientzat eta asteazken ez dugu buruzuri esango, baina horrela transiziozko honentzako. Baina transizio egiteko edo zuzenean gure urrengo edukira pasatzeko ere guk maite dutak beharko ditugu, beraz Xabi Argita, zure dagokizu, zure maite dutak kontatzea. Gaurkoan berriz ere, zer ez dut maite? Kontatuko dizuet. Hau Goiuriren klubekoa deneko. Bai, nik uste. Maite dut ezen errainutik datoz hauek. Bai. Ondo, Xabi, ondo. Gaur goizean etxetik kalera atera eta dena utxutxa ikustea, Tolosa guztia utxa, 3 egun, 4 egun hauek igarota gero. Ez. Ja, nahi, ulertzen dut utxune horren pixkate, ez atxegite hori ez, baina gure pareko rondilla kalea esaterako ibilgailurik gabe utxutxik ikusteak, hori bai. Pentsatzera eman dit, oso autozale garen ontzat ere, akaso hainbat kale peatonalizatzen hasiko bagina dena edarragoa litzatekela, eta gure bizitza akaso hobesiagoa. Baina utopia noentzako utziko ditu. Zina zure maite dut, Eneko? Bira, nik ere kasualidadez maite ez bat dakat. Baina neria bai da, serio jarri nahi dut, kasu honetan. Ze atzo sareetan ikusi nuen komentario bat, eta komentario horrek, aserretu egin ninduen egia esan, eta komentario horrek zioen, jazarpen homofoboak jatorri magrebiarreko pertsonek egiten dituzte gehien bat. Bueno, ni, ulertuko dezuen bezala enagoa dosonekin, eta gainera, hau hontan sakondu nahi dut, ze nik ikusi ditudan jazarpenen, edo nik inguruan zoritxarrez ikusi ditudan jazarpenen komentarioen, edo euneko 85 ez esatearren, jatorri euskalduna odol garbia nahi dezuen bezala deitu,
euskaldunek egin dute edo bertakoek. Eta agian bada, garaia baita, esateko arazo ez dela kanpotik ekarritakoa, eta hemen gaur egun gertatzen diren arazo horiek ez dira kanpotik ekarritakoak, baizik eta guk gizarte bezala sortu ditugunak direla, eta denon artean borrokatu behar dugula, eta ez gu haien aurka edo haiek gure aurka. Eta hori. Zorretan Goizeko 10:23 minutu oraintxe, maite dut gehiagorekin ere jarraituko dugu, baina txatera begir ere jarriko gara. Gorkak dio egunon, Naia, Eneko eta Berriari. Bueno, Berria dagoeneko Xabi gurekin baten ikusiko zenuen, Gorka. Aurkeztuta dena egin genizuen, Tira, Edita Brokosek dio egunon, zer modu zinauteriak, Xabi, dantza zer? Flojo, Bai. Beti flojo. Beti ez, baina gaur bereziki. Nire maite duta da, ze ondo ibili nintzen Dianan dantzan. Danik zu ikusi ez, Gorka. Diana, atzo lagun bate kontatzen zuen, duela urte batzuk, 20 lagun joaten ginen Dianara Tolosako inauterietan, eta orain ezin kabitute biltzen gara. Bai, aldatu dira joerak eta horrelako kontuk. Da gero ez eizara gozaltzea. Joan zinela, Gorka, zegoere gaur igual joan beharko gara, ez dakinik ezote duen beharko azukre dosi puntu bat azken egunetako gehiagikeriak kolpetik ez galtzeko, bestela komeriak. Eta uste dut dantza pixkat egin beharko dugula hurrengo minutuetan ere, eta Iseoren txantxan honekin akaso gorputz hasten duko dugu. Nahi Alkorta, zina zure maite duta? Maite dut, beldurrak aitortzeko espazio seguruak eukitzea. Hortxe utziko dugu, labur eta zehatz. Batira nik ere badut maite duta zuentzat, entzuleok, zuentzat maite zaituztegu, entzuleok, hori alde batetik, bestela irudi maite duta badut zuentzat, eta gero atzera egin behar noela, ez zuek ere maite zaituztegu, baina maite dut, inauterietan, nire kasuan bizi izan dudanetik, astelenean bizi izan nuen zerbait, eta da, astelen eta egunarekin, hain zuzen ere, txarangarekin atera ginen egun hortan, gertatu zela zerbait, benetan polita iruditzen zaidana. Txarangek izan ohi dugu, ibilbide gutxi gora bera zehatz edo gutxi gora bera definitu bat. Gero aldaketa txikiak sortzen dira, taiminak edo agendak pixka bate mugitzen direnean, batean beste txaranga edo beste talde batekin topo egiten duzulako, eta orduan tira mendik joango gara, zorionez Tolosak kale txiki edo kallejoi asko ditu, eta orduan batetik bestera igaro zaitezke eta pixkat ibilbidea moldatu. Baina geldialdiak taberna konkretu batzuetan egiten dira, urtetan horrela egin delako, ondo zaintzen zaituztelako, hor kanpoan pieza batzuk jo, haiek jateko eta dateko zerbait atera, eta normalean tabernako jabeak edo zerbitzariak edo handagoenak, gidatzen du piezaren bat. Eta guri gertatu zaigu azken urte honetan, joan den urteko astelenetatik aurten gora, gure ohiko bi tabernetan jabe aldaketa egon dela. Jabe aldaketa egon da, jubilatu direlako jabeak, eta, nolabait, taberna hoien, establezimendu hoien gida hartu dutenak, dira, Tolosara kanpotik etorri diren pertsonak, etorkinak dira, eta iritsi dira, momentu batzutan hasiko ziren lanean zerbitzari bezala, eta gaur egun, taberna hoien jabeak edo gidariak arduradunak dira, ezta? Eta eurei egokitu zaie, txapela jantzi, gida makila hartu eta txaranga zuzentzea. Eta iruditu zait, oso polita, batetik, noski naturala den bezala aldaketa egon da, eta eurek zuzendu behar dute, baina bestetik ze ilusioarekin hartu duten, ze ondo zainu gaituzten jakitun. Hau urtetan egin dela, eta harreman polita dela, txaranga dator, pieza batzu jotzera, zuek zerbait eskaintzen diezue, eta ze ilusioarekin, haien inguruko bestelako zerbitzari, lagun, senide, antzebiltzanak, grabatzen zieten,
Eta uste dut hori ere polita dela, ez, nolabait, integrazioaren bidean mugarri txiki horiek ere garrantzitsuak direlako, eta pentsatzen dudalako, beraiek urtetan gogoratuko dutela, lehenengoz txaranga bat gidatzea egokitu zitzaien egun hori. Eta hori gertatu da, azken egun hauetan, eta tira, inauterietan kritikatzeko eta nolabait ez eroso sentitzeko arrazoi asko ere, bota genitzakete igual datozen egunetan egongo dira, baina gaur, zerbait polita ekarri nahi nuen ona, eta horixe da. Nola eman diren erreleboak eta errelebo horietan, tolosar berriak ere baditugun txaranga gidatzen. Goizeko 17:07 minutu dira entzuleok, eta bagoaz aurrera mentxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Baina entzuleo, gure gaurko gaietan murgildu aurretik, gogorarazi behar dizu kontutxo bat, eta da zozketa bat daukagula martxan, eta bihar bertan esango dizuegula, norden, irabazlea. Hain zuzen ere Abraham Kupeiro multi-instrumentista galiziarra Euskal Herrira datorrelako, aipatu genizuen, aurrekoan berarekin aritzeko aukera izan genuen, gale gozaritu zen hemen bigarren kafean, eta duela urte batzuk, tolo folk jaialdiaren aitzakien Euskal Herrira etorri zenean, lehenengoz eta artean ez ezagun xamar zen hartan, gure laborategian jotzen aritu zen, kornuarekin aritu zela esango nuke, eta tira kontzertu ederra ikusi genuen munduko musikak, aitzineko instrumentuak, joan den astean ere entzuteko aukera izan zenuten, eta tira, larun bat honetan ez, ostiral honetan barkatu, otsailaren 20an, gurean izango da, Tolosan izango da zuzen ere, Lehido Rantzokian, eta guk sarrera bi dauzkagu zuen artean zozkatzeko. Gaur azken eguna izango da. Estoritxo bat igoko dugu Laster gure sare sozialetara, eta bertan sarrerak idatzi barra daukazue. Zozketan parte hartzeko Abraham Kupeiro, biolontxelista eta akordionista lagunduta, Tolosan izango da ostiral honetan, Lehido Rantzokian, eta guk, zuek, han izatean nahi dugu. Beraz, gaur bertan esango dizuegu entzuleok, norden irabazlea. Abraham Kupeiroren Ozeania honekin egingo dugu urrengo minututxoa, eta nahi alkortalez garairen eskutik, Emsteinen irlaren eta gainontzeko gai ilunetan murgilduko gara. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Baretzen ari da Epsteinen inguruko zurrumurrua. Zurrumurrua ez da iritsi zalaparta nahikorik sortu eta mundua sutan jartzera ere. 3,5 milioi dokumentutik gora egin ziren publiko urtarrilaren 30ean.
2000 bideotik gora, 180.000 irudi eta nazioarteko gizon boteretsu askoren email zerrenda luzea. Epsteinen inguruan asko esan da, eta ziurrenik ez da inoiz jakingo nola iritsi zen horren aberats eta boteretsu izatera ere. Amerikatoko Estatu Batuetako Isla Birjinetako bi uharteren jabea zen. Hegazkin flota pribatua zuen eta bere eskura munduko toki desberdinetan boteretsuentzat festak antolatzen zituen. Baita bere irla pribatuetan ere. Festa horietan, adin txikikoen eta emakumeen sexu esplotazioa eta trafikoa gertatzen zela agerian utzi dute fitxategiek. Eta 2019an, hilik agertu zen 76 urterekin Manhattaneko ziega batean. Prozesu judizial desberdinak bizi izan zituen. 2007an fiskaltzak 60 kargu penalen akusazio zirriborroa aurkeztu zuen eta prostituzio eskaera eta adin txikikoen prostituzio eskaera delituak onartuta, 18 hilabeteko kartzela zigorra adostu zuen, urte eta erdi. 13 hilabeteko zigorra soilik bete zuen. Akordioaren parte izan zen immunitatea beretzat eta bere konplize potentzialentzat. Immunitatea alegia, ia edonorentzat. 2019an, arrazoi berengatik, 2000 urtean gertaturiko kasuei loturik atxilotu zuten, eta hilabete beranduago, hilik agertu zen ziegan. Bere buruaz beste egin zuela zabaldu zen, eta hala jasotzen du bertsio ofizialak. Dena den, badira nahikoa susmo, heriotza horrela izan etzela pentsatzeko ere. Eta 2015an, Ghislaine Maxwell, Robert Maxwell magnate britaniarren alaba eta Epsteinen bikotekide ohia, biktima batek Epsteinen konplize gisa salatu zuen. 2021 batean errudun jo zuten eta 20 urteko kartzela zigorrera kondenatu zuten. Kondena betetzen ari da. Fitxategietan agertzen diren izenen zerrenda izugarria da. Izugarria kopuruan, izugarria gizon boteretsu ez uzten digun argazkian, izugarria geografikoki ia mundu guztiari eragiten diolako, eta batez ere, biktimei egiten zitzaiena azaltzeko nahiko haitzik ez dagoelako. Izenak bertan agertzeak FBIk adierazi duenez ez ditu zuzenean delituekin lotzen, baina Epsteinekin harremanak zein gradutara artekoak ziren ere ez dago argi. Besteak beste, Trump, Musk, Gates, Clinton, Chomsky, Allen, eta apur bat gerturatuta, Aznar, Juan Carlos Lehenengoa, Obregón, Moratinos, Lan. Une honetan, Maxwellez gain, soilik Norvegiako lehen ministro ohi Thorbjørn Jagland dago atxilo gai honengatik. Bera izan da nazioartean egin den lehen atxiloketa fitxategi hauei loturik, eta immunitatea bertan bera utzi ostean burutu du Norvegiak. Irlan eta bere mantsio eta festetan gertatzen zena azaltzea oso zaila egiten da. Biktimek salatu dutenez, sare eta bide desberdinetatik heltzen ziren haietara. Asko adin txikikoak zirela, oso txikiak ere bai, eta sexu esplotazio bortitza jasaten zuten. Hori gutxiez eta zenbait biktimek haurrak jaten zirela ere salatu dute. Kanibalismoa gizon boteretsuen elkarrizketen parte. Mundua kontrolatzen dutenek bortxatu zituzten sistematikoki 100 haur, elkar babesten zuten bitartean. Ez dugu jakingo inoiz 100 edo 1000 izan ziren ere. Ez dute inoiz jasoko merezi duten babesa, terapia eta erreparaziorik. Asko desagertu dira, beste asko ziurrenik hil eta beste asko betirako suntsitu. Eta ez da ezer gertatzen. Mundua ez dago sutan. Ez dugu erreakzio internazional zurrunik egin. Apenas mugitu dira mugimendu feministak gaiaren inguruan, eta ez dugu elkarretaratzerik ikusi gure kaleetan.
Umeak besterik ez dira. Urrun gertatu zen. Ez dugu ikusi nahi. Gogorregia da. Bitartean, mugimendu aktivista pedofiloa zabaltzen ari da herrialdez herrialde oso modu azkarrean. Pedofiloen despenalizazioa, onarpena eta haiekiko errespetua exigitzen dute. Aurretan erabendan gandik erakarriak sentitzen diren eta aurrez delitu aurrekariak ez dituztenentzat behintzat immunitatea eskatzen dute. Beraien hitzetan pedofilo birtuosoak dira. Baimena eta konsentimentuaren legeak bertan bera uztea eskatzen dute, eta pedofilia osasun gidetatik trastorno gisa ezabatzea nahi dute. Haurrak eta nerabeak bortxatzea normalizatu nahi dute sexu askapenaren aterkipean. Dalai Lamaren izena ere ageri da fitxategietan, bakea eta espiritualitatea badakizu. Erlijioa eta pedofilia zenbatetan gurutzatzen diren pentsatzeak ikara sortzen du. Fedearen izenean eta bizitza hobearen izenean zenbat bizitza suntsitzen dira. Eta gai hauetaz hitz egitean, ezin da ekidin gure jendartean pedofilia kasu gehien pilatu dituen instituzioa, Eliza eta apaizak. Salatu duten biktimei aitortza eta erreparaziorako bideak jorratzen hasi direla badiote ere, ez dugu inoiz jakingo zenbat haur izan ziren, edo izaten ari diren, pedofilo hauen biktima zuzen eta zeharkakoak. Kasu entzutetsuak izan direnak ere, Donostian aritzen zen Kaku apaizaren gisa, erasotzailea kalean lasai dabilela amaitu dira. Azken urteetan ikastetxetan salatu diren kasuak ere isillarazi eta konponbide irmorik gabe desagertu dira lerroburuetatik. Epsteinen sarea elikatzeko biktimak bereganatzeko teoriak, zantzuak, zalantzak eta konspirazio teoriak askotarikoak dira. Argi dagoena da mundu mailako sare oso indartsua zuela, eta sare horretatik soilik bere bikotekide ohia kartzelaratu dela Estatu Batuetan. Non daude beste guztiak? Lasai, gure kaleetan. Eta akaso, eizan. Portugalen desagertu zen Madeleine McCann ere, sarearen biktima izanaren susmoak ez dira gutxi. Bere amaren eta Epsteinen tentakuloen artean loturak agertu dira. Herrialde garatuetan desagertu izan diren ume askok, sare horretan amaitu izana posibletzat jotzen dute iturri ez ofizial desientek. Desagertzen diren emakume zein umeek, tamalez, normalean, ez baitute bizitza berri hobe batean amaitzen. Orain egun gutxi, 2 urtez gizon batek baitua egon den emakume espainiarra nola sendatuko da? Aterako alda inoiz kalera beldurrik gabe. Ezagunak dira, baita ere, subrogazio bidezko haurdunaldiz sorturiko haur zenbaiten kasuak. Pedofiloen jabetzan bizitzeko sortuak izan dira zuzenean. 2018an, Cristian Carreteroren kasua larrienetakoa baldin bada ere, ez da bakarra. Mediku espainiarra zen, eta da, 52 haur suediarren eta 18 helduren aurkako sexu delituak, bortxaketa barne, eta pornografia izatearen akusaziopean kartzelan zegoen bitartean, Ukrainian subrogazio bidez ume bat eskuratu zuen dirutruke. Kartzelan zegoenez, bere aitak jaso behar izan zuen aurra. Amazoneko pakete bat bizilagunak jasotzen dizunean bezalaxe. Eta Epsteinera itzulita, irla horretan zenbat aurrek amaitu ote dute salerosketa baten ondorioz, zenbat aur sortzen dira soilik, sexu jazarpena eta trafikora bideraturik. Zerk darama ama bat bere aurra saltzera, bizitzeko beharra bera ez bada. Nork zaintzen ditu aurra hauek?
Eta ez da ezer gertatzen. Ez da ezer gertatzen mundua beraien neurrira eginda dagoelako. Impunitate oso zaritzen direlako. Gizon boteretsuez ari garelako. Mundu mailan 5 neskatilatik bat 18 urte zazpitik ezkontzen dute edo harreman formal batean bizi da etxetik kanpo. Gaur egun bizirik dauden 640 milioi neskatila eta emakume haur zirela ezkondu zituzten. Urtero 12 milioi neskatila dira. 3 segunduru bat. Espainiar estatuan 2020 eta 24 urteen artean 56 haur jaio ziren 13 eta 15 urte arteko ama eta 25 urtez gorako aitarekin. Justiziak ez ditu gehiegi babestuko. Orain egun gutxi jakin dugu Sevillan epaile batek 6 urteko haurraren kustodia aitari eman diola, naiz eta haurra bera abusatzeagatik ikertua izaten ari den. Berriro. Indarkeria bikarioaren ukatzea etengabea da instituzioen aldetik, eta baita sozialki ere. Izan aldaiteke aita ona tratu txarrak ematen dituen gizona? Nork hitz egingo die justiziaz Juan Arribasi, Irune Kostumerori eta beste 10 babesle guztiei? Nork ez luke bere aurrarekin ihes egingo alternatiba tratu txarrak ematen dituen pertsona denean? Aurra bortxatzen duenarekin geratzea denean? Eta pedofilia salatzen jarraitzen dugun bitartean, Epstein entzun eta hotzikara gorputz osoa zeharkatzen digun bitartean, nola babesten ditugu haurrak? 16 urte zazpikoek sare sozialak erabiltzea eragotzi nahi duen lege proiektuak zalaparta handiagoa sortu du Epsteinen fitxategiek baino. Eta akaso, arazoa ez da bere horretan aurretan erabeek sare sozialetara sarbidea izatea edo ez. Sare horiekiko dugun erantzunkizun soziala ez dugula hartzen baizik. Sareak ikaragarriak dira, eta oso arriskutsuak denontzat. Adikzioak, ziberbulina, sextina, presio estetikoa eta suizidiora bultzatzea dira etengabe aurretan erabei begietatik sartzen zaizkien mezuak. Eta hori gutxi balitz, arrantzan dabiltzan pedofiloak. Euren irudien eskean, helbideak lortzen eta ziberarrisku ez gain mundu errealekoak ere gehituz. Heziketa behar da, integrala eta feminista. Baina ez diezagula mugikarroa kapatu eta gero eskolako kormukean, derrigorrezkoa den horretan, pornoa edo sarea kontsumitzera libre utzi. Adimen artifizialaren aroan eta berriro ere gizon boteretsuen baliabidei esker, edozein irudi hartu eta biluztu eta bururatzen zaien edonelako praktikan jardezakete denon irudia. Aurre eta heldu. Ez da beharrezkoa argazki apur bat beroa bidaltzerik ere. Edozerk balio du. Eta hor sartzen da helduon erantzunkizuna, xarenteinaren aroan bai gaude. Edozer egiten dugula gure aurraren irudiak sareetan igoz, perfil argazki gisa erabiliz eta erabat kontrola galduz gure aurra izugarri ederra, barregarria edo baldarra dela munduari erakutsiz. Publikatu duzunaren gaineko kontrola galdua duzu. Eta ez gara ohartzen. Nola eskatu nerabeari bere irudia zaintzeko jaio aurretik ere bere argazkiak partekatu baditugu. Zenbat daki adimen artifizialak zutaz inoiz jaten emanez badiozu ere. Eta zenbat daki egunero zerbait galdetzen badiozu. Erabiltzen duen urak kezkatzen ez bazaitu, egarri ez zarelako, akaso, zure intimitateak baino, aurrenak mugitu beharko zintuzke apur bat. Gure aurrak ere badira Epsteinen sareetan suntsitu dituzten guztiak. Gure aurrak ere badira Israelen erasopean hil dituzten eta hiltzen uzten ari diren guztiak.
Gure haurrak ere badira, Kongon meategietan hiltzen direnak. Gure haurrak ere badira, aizen atxiloketetan epaile aurrean eseritzen dituzten horiek guztiak. Gure haurrak ere badira, sufritzen ari diren haur guztiak. Guztiak. Eta hala ere, munduak bere horretan jarraituko du. Haurrak besterik ez baitira. Haurrak pertsonak ez balira bezala. Inoiz, zu zeu ere, haurra zinela ahaztu bazenu bezala. Eskerrik asko, Naia Alkorta Elez Garai, minutu hauetako hausnarketa gordin, bezain mingarri eta bezain beharrezko hauengatik. Bide batez eskatu didazu kontua egin ezan 348 da zifra. 348 neskatila ezkondu berri. Entzuleok doinu hauekin egingo ditu hurrengo 2 minutuak, hausnartzeko denborare behar dugulako akasotenok, eta segituan egingo dugu aurrera hementxe Naiz Irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Goizeko 10:40 minutu entzuleok, segituan azken ordukoaren bila egingo dugu salto, estudio zentraletara, baina oraindik ere baditugu minutu batzuk. Gartxotun zein letona entzungo dugu ondoren, izango dugu kaligrafia ibilbideen inguruan ere aritzeko aukera, ipatu dizuegu, jam inaban eta bestelako doinetatik aratago batzuk ere, barkatu doinetatik aratago ez, entrevista akustikoaren formatuko eta zuzeneko musikarien emanaldi horien inguruan ere ariko ginela, baina hurrengo minutuetan, oraindik inauterin inguruan hitz egin nahi genuke zuekin, eta horretarako hemen inauteritan murgituta ibili diren bide lagun ere baditut, Xabieneko, zuek ez duzue horrela etxean geratzeko joerarik izan egun hauetan. Bastante fresko zaudete. Nik ostiral mehean ez bezala, gaur bastante fresko zaudete. Ni enaiz-atera. Zaratera? Ez. Benetan? Ze larun bat gauean gaixotu egin itzen. Ara? Normal, osteunen ibilitzen da. Lekuzkan pota gero gaixotu. Goiuri ez arandiare gaixo da bil. Koitxagoa, baixa bizu bastante ondo ikusten zaitut. Baina zu ibilizara edo zu eres? Ni bai. Ados. Ni bakarrik ibilaz. Egunero. Ados, eta zer inauteritako momenturekin geratuko zeinak, Esango nuke igual, behin asteburua bukatuta, ja astelenak aidartzen igandea izango balitz joera hoi bintzat Tolosan, la jende gutxigo, bintzat herrikoiagoa, eta bakoitza bere mozorrakin hor karroza eta guzti kenduta, aixialdekoak aparte, eta hor taberna guztiak alare beteta, jende ezaguna, eta hor ikustezu ez dala, nik bintzat pentsatet karrozak eta igual ez dala beharrezkoa, jende guztia hor pilatzea egun berean, eta parranda aldezula egun ezberdinetan eta berdin diola astelena izan, o aste arte izan, Tolosako almazea. Bai, egia esan hor joera aldaketak izan dira azken urte hauetan, garai batean, astelena izaten zen ez, egun potoloa kanpoko jendeari zegokionez, gau pasa, patxar zezenera, aste arte goizeko patxar zezenera joateko izan, altzinen? Ez. Gau pasa egiteko joera, hori ikaragarri aldatu da, astelena oso herriko egun geratu da, egia da giroak eretzuela asko lagundu, ez Tolosan eta ez beste inun ere asteburu honetan, eta tira baldatu da bai, eta bazuen asteartearen kolore hori ere, ez pixkate herriko giroan, txarangaren giroan, esan didate alboradara, nien nintzen joan, baina egun da 50 bat lagune joan zirela, nolabait parrandati barrena, gerora goizetik esnatutako jende asko, baina, eta pixkat garai batean bezalaxe, gerora egontzen momentuan una astelena oso potolo bihurtu zen, eta hor gau pasaz jende asko iristen zen plazara, baina berriro eta uste dut hori eskolen eta jaiegunen eragina ere badagoela, baina jende gutxi zela, eta pixkat olde style edo esaten zuten, ezan nik ondoan nituen aita bat, eta haren semea, aita horrek 70 piku, semeak 20 gutxi, eta gure garailean, ute itxuan, 150 launda honek, batzore, hola xakun ginen esan zion semeak, eta inauteriak aldatzen doaz, gora bera, aurrera tatzera, eta horren erakusle ere, badazken urtetan astelenita, nahiko etxekoentzako egun bihurtu dela ere. Gainera nik ere sentsazio dukidet, aukera dukidet Tolosarrak ez diren edo Tolosa inguruko jendea, Tolosa ingurukoa ez den jendearekin hitz egiteko, eta aurreko urteetan bai denek esatzen zuten, bai gure kuadria joango gara Tolosara, edo gu bai izango gara hor, edo eta urten jasoitudan erantzunak izan dira pixkat, ezezkoaren alde gehiago eta askok egin dute joera beraien herrietan ospatzeko gehiago. Tolosara etorri baino. Beraz, pentsatu dezaket agian, ez dala festa Tolosarrentzat bakarrik geratzen dela, baizik eta bakoitzak ja bere herrian edo bere inguruetan ospatzen dituela inauteriak. Bai, eta uste hori ere polita dela ez, herri askoari direla euren inauteria, pixka bat berreskuratu nahiean, ez, uste dut, orokorrean eta azken aste hauetan aritu gara ez, han eta hemengo beste festa batzuei, beste inauteri batzuei ere begira, izan dokumentalen bidez, izan festa programazioari begira eta bar, eta esango nuke, leku guztietan ere badagoela, tirakasi ezkero, inauteriekin lotzen duten zerbait ez, hemen Tolosan izan genuen,
ziurrenik egoera historiko konkretu bat, eta hemen nik beti egiten dut jabardura, ze mitifikatu egin, Tolosan inauteria beti egin dela, baita frankismo garaian ere, eta nolabait kontatzen da, udaberriko festak edo fiestas de primavera, zeritzon ark, nolabait ziria sartu ziola frankismoari, errealitatea da Tolosako izen ondo euskaldun eta ondo herriko seme ziren haiek ere, frankismoarekin larrokatuta zeudela, parrandazaleak zirela, inauterizaleak zirela, eta apaizari, parrokoari, nolabait presioa eginez, lortu zutela inauteria aurrera ateratzea. Beraz, ez dakit, oso arro egoteko moduko pasartea baden, ala gertatu zen. Mitoak desmitifikatzeare bada askotan gure ardura, eta Tolosan hori gertatu zen, baina egia da, horren bitartez edo, inauteriak ez zirela eten eta hor mantendu dela, sugar bat, herriaren nortasunarekin lotura duena, txarangaren presentziarekin, Tolosan zenbat jendeek jotzen duen aizezko instrumentu bat, txarangan jotzeagatik inauteritan ere, aztertzeko alitzateke, ez dago errolda hori eginda, baina akaso egin barko litzateke, eta horrek noski eragin zuzena du festan, eta gizartean ere, baina niretzat, ongietorria Tolosara datorren oro beti, baina eraberean, bazeona, bestelako herrietan ere inauteriak indarra hartzen, eta jendeak ere bere herrian inauteria ospatzeko apostu hori egiten ari dela, ez? Uste dut hori ere gauza ederra dela. Bai. Entzuleok, esan dakoa inauteriak amaitu direla eta hemen gabiltzala, nolabait inauteriaren aje horretan oraindik gauzatxoak gogoratu nahian, zukeneko beraz inauteritatik ostegun gizena aukeratu barko duzu. Bai, nik ostegun gizena bakarrik, ze gainontzeko egunetan, naiz hemen izan. Amatxo maitia, entzuleok, jende gazte honek, Goiuri ere gaur gaixo, eneko gaixo, Agian Goiuri kontagiatu dite. Zera, Goiuri, akaso zuk Goiuri, ze Goiuri ondo zegoen, atzo sukarrarekin sentitzen hasi zela esan zidan arte. Eta alerta guztiak piztu ziren bigarren kafean. Esanen, gaur ere izango dugu, asteazken ere izango dugu komeria. Tira entzuleok, goizeko 11ak bueltan ditugu, guk azken ordukoaren bila salto egingo dugu segituan estudio zentraletara, eta laizzer jarraituko dugu zuekin, kaligrafia ibilbiden inguruan ariko gara eta, gurean izango den Jon Zabalekin hitz egiten ariko garelako, baina bidea esan da bezala, estudio zentraletara oraintxe, teknikoki hau bideratzen bai, ongi etorria emango diogu gureera Lander Martínez lankidari. Lander, egunon? Egunon Inigo eta egunon entzuleok. Gaurkoan, Euskal Autonomia Erkidegoan 23.424 eriotza izan ziren 2025ean 13.354 jaiotzen aurrean. Horrek 10.080 pertsonako saldo vegetatibo negatiboa ematen du. Espainiako Estatistika Institutu Nazionalaren arabera, pasaden urtean 23.424 pertsona zendu ziren Euskal Autonomia Erkidegoan 2024ean erregistratutako datuak baino 4,6 gehiago. Jaiotzak eriotzak baino gutxiago izan diren arren, 13.354 jaiotza zenbatu ziren 2024arekin alderatuta 103 hazi dira horiek ere. Azken hamarkadan jaiotzek berako joera izan duten arren, 2025ean gorakada txiki bat izan dute. Espainiar estatuan 321.164 pertsona jaio ziren 2024ean baino 100 bat gehiago. Datuek agerian utzi dutenez, jaiotzen evoluzioa ama izateko deinarekin lagunduta doa. Honek gora egin baitu. 2015eko datuak kontuan izanez, 40 urtetik gora ama izan ziren emakumeak jaiotze guztien 7,8 izan ziren bitartean, 2025ean 110,4 hasi zen. 2025ean 456.982 pertsona hil ziren Espainiar estatuan, aurreko urtean baino 102,5 gehiago. Adinaren eta sexualen arabera, heriotzen jaitsiera erlatibo handiena 4 urtetik berako gizonetan erregistratu zen 112,9 berakada. 2024ekin alderatuta eta hazkunderik handiena 5 eta 29 urte bitarteko gizonetan, 6,6 igo ziren heriotzak 2024ekin alderatuta. Estatuko biztanleriaren saldo vegetatiboa, izandako jaiotzen eta heriotzen arteko aldea, negatiboa izan zen, 122.167 pertsonan, 2025eko behin-behineko datuen arabera.
Bestalde, Uber VTC zerbitzua ematen duen zerbitzua Donostiara iritsi da ustekabez asteazken honetan. Donostia barruko zerbitzua eskainiko du baita Donostiatik hasi zein Donostiara doazen probintziako bidaiak ere. Donostiako udalak atzo bertan jaso zuen Uberren idazki bat non jakinarazten zion asteazken honetan hasiko zela zerbitzua ematen Donostian eta konpainiak bilera bat eskatu zuen Olatz Jartza mugikortasun zinegotziarekin. Beraz, asteazken honetatik aurrera Uber plataforma baliatuz gidaridun ibilgailuak alokatu ahal izango dira. Konpainiak hiri barruko zerbitzu emango du baita probintziako ere irteera edo helmuga Donostia den kasuetan. Adibidez, Hondarribiko aireportutik Donostiara joateko auto bat eskatzeko aukera izango da. VT lizentziarekin 30 ibilgailuk jardungo dute Gipuzkoar hiriburuan eta bere jasangarritasun apustua jarretuz auto guztiak 100% elektrikoak izango dira. Nazioartean, Steve Witkoff Ameriketako Estatu Batuen bidali bereziak Ukrainako gerraren inguruko 3 aldetara eginiko lehen bileran aurrera pauso nabariak izan direla azpimarratu du. Zurtasun eta itxaropen giro batean Errusiako, Ukrainako eta Ameriketako Estatu Batuetako ordezkaritzek Ginebran amaitu zuten 2 urteko gerraren ondoren bakerako bide posible bat aztertzeko lehen bilera eguna. Estatu Batuek aurrerapen nabarmenak iragarri zituzten. Alderdi politikoak eta militarrak izan dituzte hizpide ordezkaritzek eta bihar bloke horiei buruz eztabaidatzen jarraituko dute. Rumten Umerov negoziatzaile ukrainarrak isa sare sozialaren bidez adierazi duenez. Eta kirolean, Arrieta Rodríguez da 28 urteren ostean neguko jokoetan parte hartuko duen lehen euskal emakumea. Bask timeko eskiatzaile donostiarrak nazioarteko eski federazioan 80. postua du eta horregatik lehiatu halko da Italian. Debutaria izateaz gain badago atzean beste historia polit bat, izan ere Ainhoa Ibarra eskiatzaile gernikarra 1988an Naganako jokoetan lehiatu zenetik ez da beste euskal emakumerik izan neguko hitzordu handi batean. 28 urteren ostean berriro punta-puntako parte hartze bat izango da. 11:03 diren honetan ez dugu bestelakorik nabarmentzeko errepidetan, 12etan izango duzue informazio gehiago, orain seinalea bigarren kafeako kidei ematen diegu berriro. Eskerrik asko Lander Martinez aurrera egingo dugu eta esan da bezala eguerdiko 12etan, informazio gehiago hementxe naiz irratian. Guk aurrerako bide hartuko dugu bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995 urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-448-868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztinak animatzen diteu korrik egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Izpilu parean, arro irrie itean, eme oldarkorretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko espainetan. Mundua bi bandotan banatzen da. Inautiritan festa egiten dutenak eta eskiatzera joaten direnak, labean egindako gaztatarta nahiago dutenak eta ozkailukoa nahiago dutenak,
liburuak azpimarratzen dituztenak edo liburuen garbitasuna mantendu nahi dutenak, eta nola ez, dena ordenagailu edo mugikorrean idazten dutenak eta eskuz idazten dutenak. Zein taldetakoa zarazu? Lehenengo taldekoa bazara, gogoan duzu eskuz idatzi zenuen azken aldia? Balduzu boligraforik etxean? Zietan, ahots korden, kontzientzietan. Lasai egon, bihartik aurrera ziur baietz. Bihar, otsailaren 19 hasiko da kaligrafia eta eskuzko idazketaren topaketak. 21 bitartean ospatuko dute letren festa hau. Iruñean nazioko eta nazioarteko adituak bilduko dira gaur egun eskuz idatzitako letraren eginkizuna berriro aztertzeko. Horretarako antolatzailetako bat ekarri dugu ona, Jon Zabalegi, egunon, Jon? Egunon. Zer moduz? Ondo. Mila esker gonbidapenagatik. Zuri etortzeagatikan. Bigarren edizioa da hau, horrek esan nahi du jada ez dela esperimentu bat, honek ja baduela ibilbide bat, errepikatzea erabaki duzue. Hasieratik jakintzen duten bigarren edizio bat egingo zela? Guzti honen atzean, burutu duen guztia Sonia Beroiz da, Iruñekoa. Eta, lehenengo edizio hontan egin zena edo izan zuen ikuspegia pixko bat artistikoagoa edo kaligrafia ikuspuntu batetikan ikusia izan zen, eta bigarren edizio hau burutzen hasi zen bere kontu, eta oinarri edo helburu izan dena hontan pixko bat ikuspegi hori irekitzea, eta esparru artistiko hortatik irtentzea izan da, eta nola ikusten den pixko bat gure bizitzan pertsona guztietan izan da kaligrafia. Jaialdi nagusiaren aurretik hainbat jarduera eta aktibitate egin dituzue, zer moduz joan dira hauek? Oso ondo, nahiko ekarpen ona izan du jaialdia edo ibilbide hauek, eta esan bezala aste hau da pixko bat indartsuena, baina lehenago eta ondoren ere eginen ditugu beste ariketa batzuk, eta nahiko ekarpen ona izan du Proiektuak publiko zehaz bat du edo zin joan daiteke? Adibidez, familia bat joan daiteke edo hasieran esan duzu joera artistikoagoa zuela hasieran, baina orain ja publiko zabalagoa du? Hori da, oinarria edo helburua irekitzea da eta jende guztiarentzat izatea, irisgarriagoa den jaialdi bat egitea da, eta esparru dexente nahazten dira bertan, beraz, jende guztiarentzat da. Zer bultzatu zuen proiektu hau sortzera? Hori Soniari beharko zenioken galdera bat da. Ni antolakuntzan nago, baina azkenean pixko bat kaligrafia edo eskuzko idazkeraren boterea edo baloreak aldarrikatzea dira, eta hortan pentsatzen zuela suposatzen dut. Hori da helburu nagusia, ala badago beste helbururik horretaz gain? Hori da helburua, eta ikustea edo ikustaraztea jendeari nola kaligrafia edo idazkera, eguneroko idazkera ere ze presentzia daukan egunerokotasun hortan eta ze garrantzia daukan ere gero osasuna, hezkuntza edo teknologiaren esparruetan. Jon, aipatu duenekok eineko sarreran, inauterietan festa edo eskiatzera joaten direnen artean banatzen dela mundua, gaztatarten labe edo ozkailuaren artekoen, dikotomia hori ere marraztu du. Guk horregatik ez izugu galdetuko, baina antolakuntzan zaudeten guztiak bazarete boligrafoa etxean duten horietakoak, bazarete eskuz idatzi zaleak, edo badago antolakuntzan nolabait egon behar duen, baina oso teknologikoa den norbait ere? Ez, denetari dago. Kaligrafo bakarra Sonia eta ni gara, uste, eta beste guztia beste esparruetan lan egite dute, komunikazio munduan, eta gehien bat ordenagailua edo tresna digitalekin. Orain, proiektuan zehaztu baino lehenago, nahiago zuri galdera batzuk egin edizkizut, zure iritzia galdetuz. Zuretzako idazkerak zenbaterainoko garrantzia du gaur egun? Eskuz idazteak?
Ni esaten duan bezala nire obretako batean edo nire komposizio batean gaur egun guztiok idazten dugu, baina benetan ordea gutxi batzuk, eta hori da pixka bat keinua, ez? Egunero idazten dugu WhatsApp batez edo korreo edo mail baten bidez, baina benetan ordea boligrafo hartu eta hezkuntzan ere bai geroz eta gehiago ikusten ari gara nola teknologia hartzen dion pixka bat eremua idazkerari. Niretako nahiko garrantzitsua da, ez bakarrik idazkerari atera diezak jokegun tekinagatik, baizik eta gero idazkerak dakartzen onuragatik ere bai. Zuk aipatu duzu, nola teknologiak ere baduen eragina hezkuntzan, ezta? Zuk uste hezkuntzan zuk arriskuan ikusten duzu kaligrafia ez dakit aurren artean, ikasoletan, eskoletan? Ez dakit nola izango duen evoluzioa hori, igual adituei egin beharko genioken galdera bat da, eta adituak egongo dira, bai irakasleak, bai doktorekoak hitzaldiak ematen edo mai inguruetan, eta bertan ikusiko dugu aber zer esaten duten honen inguruan. Ni ikuspuntu pixka bat artistikoagoa edo kaligrafikoa eman dezaket, baina hezkuntzaren inguruan azkenean adituak izanen ditugu hortaz hitz egiteko. Jon, badago, kasu honetan ezagit, involuzio positiboa edo deituko genioken zerbait alegia, joera teknologiko, ostasunerako joera horretan, azken urte hauetan pixkat kontrako norabideare hartu ote duen kaligrafiak, zure lanak zure webgunean, bide batez entzuleari jonzabalegi.comen ere ikusgai daudela, eta sortzen zaizkizu nolabaiteko jende horbiltzen dela behar konkretuetatik, pixka bat kaligrafiari ostasun honetan, teknologia giro honetan balio ematen ari dena, badago pixka bat kontrako norantzatik zerbait? Bai, geroz eta gehiago hasi da pixko bat eguneroko hortan artistiko edo artisauen mundu hortan dagoen lana, edo lanari balorea ematen, ez? Azkenean duela urteak normaltasun hortan egiten zena ez zeukan balorerik, eta gaur egun azkenean hainbat tresna ezberdin eta baliabide ezberdin izan da, igual balore gehiago hartu dutela, izan daiteke ere, bai. Baina, gu aldarrikatu nahi dugunare bai, ez dela bata edo beste aukeratu behar, baizik eta biak elkarrekin bizi daitezkela, edo bizi behar direla ere bai. Azkenean gero kaligrafia oinarritzat hartuta ere bai, nire lana askotan digitala ere bai da. Bezero duten lanak erantzuteko, behar digitala horiek ere bai lantzen ditugu. Badago nortasun bat kaligrafiaren atzean, eta zuen kasuan kaligrafoen atzean nortasunak sortzeko edo nortasunak azpimarratzeko gaitasun bat ere bai, ez? Pentsatzen dut, bezeroak aipatu dituzu, jendea horren kontziente ere badela, badagoela zerbait nolabait, kaligrafia sortzen zaizun kaligrafia baten atzean, ez? Nortasunari dagokionez edota pixkat identifikatzeko gaitasunari dagokionez. Bai, baina azkenean ni diseinuaren mundutik nator, eta azkenean garrantzitsuena da bezero horren lana edo proiektua edo arazo hori erantzutea, beraz askotan adierazpen artistiko hori alde batera utzi behar dugu, eta ikusia ber ze arazo erantzun behar den, eta nola egin dezakegun ze erraminta edo ze tresnaekin, ze letra formekin, eta fokoa jarri arazo hortan edo letraren forma komunikazio tresna gisa erabilta. Segituan hasiko gara eneko nolabait egitaraua, aztertzen kaligrafia eta eskuzko idaketak honen egitaraua, baina ez dakit Jon, antolakuntzan pixkat hor zabiltzaten honen inguru horretan ere, badagoen kezka hori, eskuz idazteko gaitasuna galtzekoa, ze esango nuke bataz beste gaitasuna edo trebezia bai ari dela galtzen. Ez dakit aurrik ikusten duzen horrelako mundu apokaliptiko bat, nun ez dugun jakingo eskuz idazten. Hori bada, nolabait imaginario, momentu ontago imaginario edo kezkan? Egon daiteke, ez? Egonen da jendea, pentsatuko dela hori galduko dela, mantenduko dela, edo geroz eta balio gehiago hartuko duela, ez? Azkenean bizitzaren esparru ezberdinetan gertatzen den bezala, ze gertatu da aurre egun dugun guztiarekin, ez? Adibidez, diruarekin edo
edo ez dakit, hainbat eta hainbat gauza tangibleak, ez, nola izango duten bere evoluzioa. Baina, bueno, gai interesgarria da eta seguro egun hauetan edo asteburu hontan hitzaldietan edo mahai ingurutan mantenduko den zerbait da. Ados, uste duteneko egitarauan murgiltzeko ere garaia badugula, aipatu dugu, bihar bertan hasiko direla jardunaldi hauek. Bihar bertan hasiko da, arratsaldeko 4etan, gainera zurekin, Jon. Hori da. Ibilaldi tipografikoa izango da lehenik eta behin, hori tailerren barruan sartzen da, eta hori da, nola egite, Iruñako hiria arakatuko duzue, errotulazioen bidez, eta hiri espazioko letraen nortasuna, memoria eta ikus komunikazioan nola eraikitzen diren, ulertzeko ibilbide hau egingo dezute. Bai, hori da, arratsaldeko 4etan hasiko gara, kondestablean, eta hoi bat pertsonarekin bueltatxo bat emango dugu Iruñeko alde zaharretik, ikusteko nola mantendu diren aintzinako hainbat errotulu berria dauden ere bai, eta, bueno, hitz egingo dugu nola egina dauden, ze material ezberdinekin eginda dauden, ze letra motak edo zergatik jarraitzen dute batzuk eta beste batzuk ez, eta nola izan dezaken kaleko errotulo bat bere bizia eta noiz hiltzen diren eta zergatik batzutan, ez, eta ze garrantzia daukaten. Ibilbide hau Zibibox kondestableen hasiko da, eta ondoren seiterdietan hitzaldi bat izango dezute alfabetatze teknologikoa eta analogikoa. Idazketa galtzearen arriskua. Gloria Jobek gidatuko du, eta bertan parte hartuko dute Sergio García, Andres Xoai eta Humberto Bustinzek. Hau ere izango da Zibibox kondestable eraikinean. Bai, hori da. Azkenean jaialdia 4 esparru ezberdinetan banatuta daude, eta bueno, bihar hasiko da lehenengoarekin, eta hor daude, bueno, egitaraua webgunean edo Instagram ere bai aurki dezakezue, eta hor dago dana azalduta. Orain, ostiralean, otsailaren 20ean, lehenik eta behin izango ez dute goizeko 11etan bisita gidatua Iruñan zehar. Hau ere, ibilbide tipografikoaren antzeko zerbait da, besterik gabe bisita gidatua da? Bisita gidatua izanen da, bai, museora, eta bai, beste pertsonatekin edo izanen da, bai. Ondoren, 11:30etan, ordu bat aterdiak arte eta atxaldeko 4etatik 6 tailerra dago kaligrafia ikasketarako eta irakaskuntzarako baliabide gisa. Hau ere, Zibibox kondestable eraikinean. Hau berriz Naia Delgadok gidatuko du, ezta? Bai, hori da. Esan dugun bezala, azkenean hau hezkuntzaren esparru hori dagokio, eta hitz egin dugun gaiari buruz izanen da, nola kaligrafia gaur egungo hezkuntzan edo nola erabiltzen den kaligrafia hezkuntzarako tresna gisa. Hor badago, kasu honetan, Jon, Naiaren, bueno, nolabait, ikasketa esparruan, kaligrafia eta nolabait, ez dakite, onura kognitiboak edo lotzen dituen, bueno, ikerketa espazio bat, ez, badago, akaso jendearentzat ez ezagunagoa den, baina gure garunean ere eragina duen zerbait kaligrafia zari garenean. Hori da, bai, esan dugun bezala, azkenean jaialditik aldarrikatu nahi duguna, ez da bakarrik ikuspuntu artistiko hori, baizik eta nola gure bizitzan edo norren bizitzan duen eragina, eta justu esparru hontan, hezkuntzako esparruan nola eragiten duen, ez? Konposizio kognitibo hori, eta nola funtzionatzen duen burmuina eskuarekin lotzen dugunean, eta ze onurak dakartzen. Beste bisita gidatu bat izango da ostiralean, hau arratsaldeko 6 ordu batetan, Carlos Hirugarrena, Nafarroako gobernu onaren erregea, 1387, 1225 erakusketa, bueno, bisita gidatu erakusketan barrena, ze topatuko du hemen bisitariak, Jon? Ez dakit ondo zer aurkituko duen, esan bezala, ni antolakuntza nago gauza piledaran, ere tailerrak ere bai baditut, aurreko 13an ere bai tailer espresiba bat eman nuen,
Eta ez dit denbora eman dana ondo ikusteko. Badaude beste arduratu batzuk gauza horietan ibiliko direnak, eta bueno, informazio gehiago nahi duena ere bai, hori, webgunean dauka azalduta, baina bisita gidatua izanen da bai. Beraz, zuek ere izango duzue gauzak deskubritzeko eta gozatzeko aukera egun hauetan, Jon. Tira, ostiralean arratsaleko 6:00 ere badugu, bigarren ardatza idazketaren didaktika, kaligrafia ikasketetarako baliabide gisa. Bertan, Laia Soler eta Maria Montesariko dira, Veronika Buriain eta Naia Delgadorekin batera, eta ibilbide honetan, edo nolabait programazio honetan, poliki-poliki iritsiko gara larun bateraino. Hemen goizetik hasiko dira, kaligrafiaren eragina giza garapenean, aipatu dugu lehen, ikuspegi artistikoa, aipatu du Jonek ere ikuspegi kognitiboago hori, baina nolabait ikuspegi sozialago batetik ere aztertzeko aukera izango da, Manuel Murie, Carlos Javier González eta Oriol Miroren eskutik, hau Zibikanen izango da, Iruñan, ondoren atsedenaldia, eta eguerritik aurrera, azken kolpea, laugarren ardatza, aro digitalaren erronkak, kaligrafia, adierazpen pertsonal eta artistiko gisa. Bueno, hemen leheno aritu gara, Jon, hain zuzen ere gai honen inguruan, eta zure kasuan gainera kaligrafo bezala, egokitu zaizu honen inguruan lan egitea. Normalean bezero batek zerbait eskatzen dizuenean, pixkat esparruni begira, adierazpen pertsonal edo artistikoaz ari gara, badago beste espazio bat kaligrafoen artean, nolabait, bezeroetatik kanpo kaligrafia artea sortzeko espazio gisa, pentsatzen dut entzule orokorrarentzat ez ezagun xamarra den esparru bat dela, baina hor ere badagoela espaziotxo bat. Bai, eta gainera hortikan hasten gara azkenean kaligrafoak lan egiten, ez? Adierazpen artistiko edo pertsonal hortan hasten gara askotan modelo historiko ezberdinak ikasten, etxean edo estudioan behin eta berriro letrak praktikatzen, konposizioak egiten eta enkargu bereziak egiten ere bai, eta hortikan hasten gara, eta lan ez aparte ere bai denbora desente ematen dugu, letrak egiten edo kaligrafia egiten edo konposizioak probatzen, tintak, paperak edo dena delakoa, eta mundu hortan murgilduta azkenean ere bai, nire esaten duan moduen terapia pixko bat egiten den zerbait da. Bueno, terapia egiteko espazio bat eskaintzen du kaligrafiak, eta gure entzulen artean, ez dakidana da, gara izotegaren, larunbateko azken bi tailer horietarako gonbidapena luzatzeko Jon, ez dakit izen ematea oraindik zabalik dagoen edo dagoeneko, tailer horiek beteta dauzkagun, kaligrafian bizi, eta tailerra, kaligrafia espresiborako sarbidea. Ez dakit hauek oraindik eskuragarri dauden edo dagoeneko berandu gabiltzen, Jon. Ez dakit tokia dauden... Saiatzea beraz entzuleak nahi badute. Zer, barkatu? Saia daitezela beraz entzuleak oraindik nahi badute. Hori da, beste arduradun bat dago izen ematen kontuekin, beraz ez dakit beteta dauden, ez dauden beteta, bakit taller de xente bete direla da, eta, egunan igualik ikusi dezakete. Beraz hortxe aipatu dituen bat tailer eta larunbat arratsalderako, beste bi hauek kaligrafian bizi, Oriol Mirok eskeniko duena, hau ere Cibibox Kondestablen, eta eraikinean bertan Joaquin Kirosek eskeniko duen kaligrafia espresiborako sarbidea. Informazio guztia itinerariosdekaligrafia.comen daukazue, 3 egunetako topaketak kaligrafiaren eta eskuzko idazketaren ingurukoak, baina antolakuntzako kide den Jon Zabaligiri galdetu behar diogueneko. Etorkizunera begira, Jon, 3 egunetan konzentratzen dira jardunaldi hauek, topaketa hauek, baina mugarri gehiago, nolabait, eskaintza gehiago ere badituzuela datozen hilabetetarako, eta kaso, egun hauetako konzentraziotik aratago, jendari gonbidatu behar diogula, pendiente gotea eta jarraitzea zuen webgunetik egiten ari zareten guztia. Bai, hori da, azkenean gauz potente guztiak edo kontzentrazio nagusia 3 egun hauetan dira, baina hasieran esan bezala hitzaldi edo tailer gehiago egonen dira hemendik aurrera, eta ni horietako batean egonen ez ere bai, muralekin aurreratatzera. Tira, jarraituko zaituztegu gertutik, itinerariosdekaligrafia.com webunean informazio gehiago duen zuleak, guk eskarrak emango dizkiogu, Jon Zabalegia izpunik, gaur guretzat minutu hauek hartzeagatik, eta tira, Jon, zuentzako egun potoloak dira, gozatu eta goza dezala jendeak ere kaligrafiaren mundu zoragarri honekin. Mi esker gonbidapena gaitik. Zaindu. Hoy la culpa deja hueco a la luz. Lores apaindu dit
maitasun honen erpin guztiak. En este pecho tan lleno ya no cabe el silencio que me pides guardar. Agian ausartu banintz, agian egin banu, agian ahotsorrekin ezingo nuen lortu errua hau itzali eta min hau berriz sentitu. Ez nintzen izango esano seria yo, dudan utxune honek bete ez banindu. Esano seria yo, ez nintzen izango, hoy la culpa deja hueco a la luz. Ez nintzen izango, esano seria yo, dudan utxune honek bete ez banindu. Esano seria yo, ez nintzen izango, hoy la culpa deja hueco a la luz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleok, borrengo minutuetan Gartxotun Sain Letonarekin ariko gara, eta doinoetatik haratago tartean murgilduko gara berarekin, baina tira, Gartxotun Sain Letonak ere disko berria atera du, eta laizter gure entrevista akustikoetan izango da. Arekin aritzeko aukera izango dugu laizter. Baina bitartean, gure lankide Gartxot, entzungo duzu hurrengo minutuetan, doinetatik haratagoren 20. atal honetan. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarri hauek goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Alela Dianen The Pirates Gospel izango da. Alena Dian kantautorea da, estatu batuetakoa da, eta esango nuke gaur egungo folkaren olatuan kokatu beharko genukela. Bere musika izugarri gustatzen zait, gehien bat badituelako moldaketa akustiko oso berezi eta delikatuak, eta betiko lez, barrura begiratzeko hitzak edo letrak. Gaur ekarri dizuedan kantu hau, The Pirates Gospel, bere lehen diskokoa da, 2006 kaleratu zuen diskokoa, eta beste behin, azken aldian ona ekartzen ditudan gomendio askoren antzera, gitarra akustiko bat, eta oso perkusio soia ditu oinarri. Ikusiko duzue bere tonua oso beroa dela, nostalgia apur bat ere iradokitzen duela esango nuke, baina oso eduki emozionala duela. Minimalista da, hau ere bai, esango nuke kantu honek, esan bezala ez dituelako elementu asko, baina elementu gutxi hoiekin inguru oso atmosferikoa lortzen duela iruditzen zait. Gainera produkzioa oso esan bezala oinarrizkoa da, gertukoa, eta etxean grabatu duela dirudi zentzu honenean. Lasai egoteko jartzen dudan kantu bat izan ohi da, nire kasuan, eta horregatik ekarrena izan dizuet gaurkoan. Goza dezazuen, Alela Dianen The Pirates Gospel. Gospel, I'm gonna sow. These people dancing, I'm gonna keep
Yo ho, yo ho, yo ho ho. Yo ho, yo ho, yo ho ho. Sing the pirate's gospel. Add another flame to our forest where big-bellied whales keep us chanting with fireflies. For tiny dancers, we be children creep until the morning when the sun does sink into our fair flesh and filthy fingernails will take us home. Oh, yo ho, yo ho, yo ho ho. Yo ho, yo ho ho, yo ho ho. Sing the pirate's gospel. While some folks pray their path to Jesus, we're gonna sing the pirate's gospel. We're gonna sow our feet for dancing. We're gonna keep our eyes wide open. We're gonna sing the pirate's gospel. We're gonna chant the pirate's gospel. You'll find us clap the pirate's gospel. Oh, yo ho, yo ho ho, yo ho ho. Yo ho, yo ho, yo ho ho. Sing the pirate's gospel. Sing the pirate's gospel. Hortxe entzun dugu The Pirates Gospel, Alela Dianen kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa Alison Russell, kantautore eta multi-instrumentalista kanadiarraren Night Flyer kantua izango da. 2021 urtean kaleratu zuen Outside Child diskotik atera dut, eta honek ere folka, amerikana eta ukitu indie batzuk nasten dituela esango nuke. Barrura begiratzeko eta oso zaurgarria den emozioak transmititzen dituen kantua iruditzen zait, eta instrumentazioa, kasu honetan ere, akustikoa da oso soka suabekin eta perkusio berezi, baina minimalistarekin. Letraria ditzen badiozue, memoria, identitatea, eta beste zenbait sentimentuen inguruan markatu hitz egiten duela iruditzen zain niri behintzat. Gainera, bere ahotsak oso hauskortasun berezia transmititzen duela sentitzen dunik, baina eraberean indartsua dela. Badirudi bi gauza ezberdin direla, baina ala iruditzen zain niri. Sensibilidade berezia du Alison Russellek, eta produkzioan orain ere espazioak eta arnasguneak asko errespetatzen dira. Beraz, izugarri gustatzen zait Alison Russellen Night Flyer kantua, eta ona ekarri nahi izan dizuet asteko bigarren gomendio gisa. Hemen duzue. I'm an angel of the morning too. Promise that the dawn will bring you. I'm the melody and the space between every note the swallow sings. I'm 14 vultures circling. I'm that crawling down thin on the smoke up above the trees. Good Lord, the fire and the branch that's burning low. Maybe you were sleeping, Lord, but maybe she's not weeping no more.
hurricanes. I'm a violent lullaby. I'm 6 fireflies, 1 street light. I'm a suffocating summer night. Each of the steps on the stairway, I'm a shadow in the doorframe. I'm the tap, tap of a lunar moth. I'm the stale beat on his brain. His soul is trapped in that room, but I crawled back in my mother's womb. Came back out with my gold and my greens. Now I see everything. Now I feel everything. Good Lord, what the hell could the brain to stop me, Lord? Nothing from the earth, nothing from the sea. Not a God Almighty thing. I'm a midnight ride, stone born on fire, not flying. I'm an angel of the morning too. The promise that the dawn will bring you. I'm the one who can't be counted out. I'm the dove thrown into bed. I can roll and shake and rattle. I'm the moon's dark side, I'm the solar flare. The child of the earth, the child of the air. I am the mother of the evening star. I am the love that conquers all, yeah. I'm a midnight rider, stone born of fire, not fire. I'm an angel of the morning too. The promise that the dawn will bring you, yeah. I'm a midnight rider, stone born of fire, not fire. I'm an angel of the morning too. Promise that the dawn will bring you. Hortzentzun dugu Alison Russellen Night Flyer kantua. Aste honetako 3. gomendio gisa, hemen lehenago ere entzun izan dugun kantaria ekarri nahi izan dizuet. Ben Howard da bere izena, eta gaurkoan I Forget Where We Were kantu buska ekarri nahi izan dizuet. Bere izen bereko diskotik, atera dut, 2014 urtean atera zuen I Forget Where We Were diskotik, eta ez dakinarentzat, esan Ben Howard kantautore britainiarra dela, indie folk atmosferiko xamarrera lotuko nukenik, baina egia da hasieran edo astapen batean zuen folk ukitu argi horrek, diskoen garapenen ondorioz izan duela horrelako, ez dakit barnera begirakoago den soinu baten sorrera. Izan ere, diskografia luzea du Ben Howardek, eta nik nabari dut bere soinuan garapen oso interesgarri bat. Gainera, gitarra elektrikoen erabilpena ere areagotu eginda, urten podrioz, reverberazio asko erabiltzen du, ez dakit, espazialagoa bihurtu du bere soinu azken urteotan, baina beti izango du nire bihotzean tarte txiki bat hasieran izan zuen folk ukitu horrengatik. Naiz eta gaur egun egiten duen hori ere maite dudan. Kantu honetan produkzioa esango nuke beste behin oso emozionala dela, zabala baina era berean oso txikia, eta bere ahotsa betiko lez austear dago, oso zaurgarri agertzen da, eta sensibilidade izugarria duela iruditzen zait. Ben Howardek beti ere hausnarketara eraman nau, oso tonu melankolikoa duelako, eta ez dakit, paseatzeko orduan entzuteko kantu eta artista oso berezia iruditzen zait. Maitasun handiz entzun izan dut beti, eta onartu behar dut Ben Howardi alako kariño
berezi bat dio dela. Beraz, gaurkoan, 3. gomendio gisa, Ben Howarden I Forget Where We Were kantua. Oh, hey, I wasn't listening. I was watching Syria, blinded by the sunshine strip. You were in the kitchen. Oh, yeah, my runner's mouth, the wounded with the wounder's will. And that's how summer passed. Oh, the great dividing range of green, green grass and home. Maybe it was peace at last, who knew? Hello, love, my invincible friend. Oh, hello, love, the thistle and the burr. Oh, hello, love, for you I have so many words. But I forget where we were. Oh, hey, I wasn't listening. I was stunned by all of us, the blind leading out the board. And as per usual, you were skipping and laughing eyes at the bedroom door. Don't take it so seriously, no. Only time is ours to rest. We'll just wait and see. Maybe you're right, babe. Maybe. All along. And that's how summer passed. Oh, the great dividing range of green, green grass and more. Maybe I'll hold on fast to you. Hello, love, my invincible friend. Oh, hello, love, the thistle and the burr. Oh, hello, love, for you I have so many words. But I forget where we were. Forget where we were. I forget where we were. I forget where we were. That's how summer passed. Oh, the great dividing range of green, green grass and home. Maybe it was peace at last, who knew? Hortxe entzun dugu Ben Howarden I Forget Where We Were kantua. Aste honi amaiera emateko, azken gomendio gisa, beste behin ere, ezagun bat. Novo Amor da bere izena, lehenago ere ekarri nahi izan dizuet, eta gaurkoan Anchor izeneko kantua erakutsi nahi dizuet. Novo Amor Eli Lacy Galestarraren proiektua da, eta esango nuke bere proiektuan bereizgarri den zerbait bada, hori bere ahotsa dela, izan ere falsetean kantatzeko ohitura izugarria du Ali Lacy honek, eta bere falsetearen erabiliak izugarrizko paisaia atmosferikoak eta etereoak sortzen dituela esango nuke. Gainera, kantu honek
nahiko ezagun egin zuen, 2015 urtean kaleratu zen, eta esango nuke bere kantu ezagunenetarikoa dela. Produkzioa ere gaurko gomendio guztien antzera, nahiko minimalista da, baina berriz ere espaziala eta oso zabaltzeko joera duena, ezta? Ulertuko duzu entzuten duzuenan, bai. Halako nasketa berezi bat egiten du Ali Leixik Nuevo Amor proiektuan, oso minimalista izatetik, oso paisajistikoa edo paisaian oinarritutako musika egitea lortzen duela, ez? Gitarrak suabeak dira, erabiltzen dituen kapak oso ambientalak, eta orduan txikitasunetik handitasunerako zubilan horretan, klima oso intimo bat lortzen duela. Esango nuke, ahotsa gainera ikusiko duzu, falsete berezi horrek, beste behin zaurgarritasuna eta txikitasun hori iradokitzen du, baina sentimentu handiak transmititzen ari dela. Nabari da izugarri gustatzen zait artista hau, bere sentsibilidade berezia, eta hau ere paseorako, hausnarketarako, edo lasai egon nahi dugun tarte horietarako musika oso berezia eta egokia iruditzen zait. Beraz, aste honi amaiera emateko, hauxe da Novo Amorren Ankor kantua. Guk entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean zaindu zaitezte eta ondo segi. Aio! Circle somewhere else. Shook the best when your love was on, storing up on your summer glow. You went in search of someone else, and I hear your ship is coming in. Your tears are sea for me to swim, and I hear a storm is coming in. My dears, I know we've ever been. To
but don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer supertaldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning, Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Entzuleok 3 minutu guardiko 12etarako azken minutuetan murgilduta gabiltza, eta nik bitxikiriat kontatu nahi nizuen, Xabieneko. Ez da gizu, badakizuen Europan momentu batean, gaur egun, ez dakit, hain lasai konsumitzen dugun tomatea, benenotzat, pozointzat jotzen zela, 16. mendea zen, eta kuriosua zen, ze pozoina selektiboa zen, nolabait, jende txiroak eta nekazariek ez duten arazorik tomatearekin, baina nobleen artean heriotzak sortzen zituen. gertatzen da, noizbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Baina kontua etzen aberatsek bastakit urdaia indar gutxiagokoa zutela, haien gorputzak aulagoak zirela, edota nolabait tomatearekiko horrelako alergia klasistiko bat zutenik. Kontua zen, jende txiroak ez zuela estainu edo berunezko bajila haietan jaten, eta tomatearen azidoak erreakzioa egiten zuen plater, nobleziaren plater haiekin, eta berun intoksikazioz akatzen ziren, plateretan tomateak sortzen zuen erreakzioak, tomatearen azidoak sortzen zuen erreakzioarekin, poliki gaixotzen joaten ziren, eta aldiz, buztinezko platere dontzietan jaten zuen, ez dakit, nolabait gizarte oinarrizkoak eta anarazurik ez zuten izaten. Beraz, nekazariak eta gizartearen gehiengoak tomatearekin arazorik ez zuen bitartean, noblezia akatzen, pozointzen eta poliki txikitzen ari zen. Zan daiteke klase borrokaren lehenengo pauso naturala izan zela, tomateak akatzen zuela noblezia, baina esan da bezala batzuetan kontuki berdera non jaten den, eta zergatik jaten den modu batera edo bestera, hor badaudelako nolabait arrazoi eta ondorioak. Eta hau kontatuta Xabitaneko gaurko saioa agurtu behar dugu. Jurgi Ekizaren noizbenka kantuarekin. Xabi, bihar arte? Bai, bihar arte. Eneko bihar arte.
Hori da. Eta Goiuri Ezizarandia bihar berreskuratuko ote dugun, ez dakit, norbaitek dakien, baina guk oraindik ez bagoa zentzulioek informazioaren txando oraintxe naiz irratian, bihar gehiago hemen bigarren kafea zuentzat. Keep calm and bigarren kafea.